Haupa, bueno, bideo honetan ikusiko duguna izango da, em, letra bat baino gehiago izaten baldin badugu, nolan deskontatu ditzakegun numero komertzialak erabilita, bale? Hau da, letra bat baino gehiago izaten baldin badugu eta ez baldin badugu nahi bakoitza bere kabuz kalkulatzea, zenbat izango den bakoitzaren efektiboa eta bar, egin dezakeguna da multzokatu, bai? Eta guztiak, adibidez, letra sorta bat eraman egun berdinean deskontatzea. Orduan, bueno, numero komertzialekin kalkuloak erraztu egiten dira, bale? Bueno, ikusiko dugu adibide batekin, da nik uste dut hobeto ulertuko dela, bale? Bueno, demagun adibide honetan, bale? Daukagula hiru letra, bale? Lehen dabiziko letrak nominala 1000, 2000 eta 3000, bale? Gero, mugeguna, 30, bueno, hau erderazko diaz fetxa, bale? Diaz fetxa esaten da 30 egun jaulkipen datatik hasita, bai? Mugeguna 60, diaz vistas da onarpen datatik, bale? Hau da, kontutan izan berreko gauza, diaz fetxa jartzen baldin badu, izango direla 30 egun jaulkipen datatik. Eta jartzen baldin badu diaz vista 60 egun kasu honetan onarpen datatik, bai? Ez jaulkipen datatik. Eta gero, beste hirugarren letra honek mugeguna ja badu eguna jarrita, bale? Ez dugu kalkulatu behar. Hemen agertzen zigo jaulkipen data, onarpen data, elbideratuta dago bai edo ez, bale? Hori. Eta ero, gastu batzuk ditu, letra bakoitzak, hirugarren letrak adibidez ez du gasturik, besteak bai, bale? Bale, badakigu deskontuta 15%koa dela, hau da, bankua guri aplikatuko duen deskontu tasa, eta deskontu data izango dela ekainaren 10. Honek zer esan nahi du, ekainaren 10ean eramango ditugula 3 letra hauek deskontatzera, bale? Orduan, zelan kalkulatuko dugu ze komisio, ze efektibo eta dena delako. Bale, egingo dugun izango da. 3 letra ditugu, 1000 eurokoa, 2000, 3000 eurokoa, bale? Mugeguna kasu hau kalkulatu egin beharko da. Kasu honetan, esan dugu, lehen dabiziko letran, 30 egun dia fetxa, bale? Hau da, jaulkipen data gehi 30 egun, izango da 2025ko ekainaren 19, bale? Bigarren letran, 60 egun, baina onarpen datatik kontatzen hasita. Hori egiten baldin badugu, ikusiko dugu nola ematen digun uztailaren 22, bale? Beti gehiketak egiterako orduan, beti hasi kontatzen hurrengoko egunetik aurrera, bai? Eta hirugarren letra, badugu ja mugeguna ezarrita, hasi que berdina. Bale, guk eramaten dugu ekainaren 10ean, orduan, kalkulatu behar duguna da, ekainaren 10etik mugegunera zenbat egun dauden, bale? Osea, zenbat egun aurreratzen dugu lehendabiziko letraren kobrua, 9, bale? Zergatik, ze berez bere mugeguna izango zen 19, baina guk 10ean eraman dugu, bale? 9. Bigarren letra zenbat egun aurreratu dugu kobrantza, 52, eta hirugarrena 54, bai? Bale. Hurrengoko zutabea, zenbaki komertzialak. Hemen zer egin behar dugu, hau da, nominala bider egunak, bai? 1000 bider 9, 2000 bider 52, eta 3000 bider 54. Eta guztien batura bat jarriko du, bai? Gero, hau da komisioak, hau da ikusten duzun bezala ez da eunekoa, da milakoa, hau da, euneko lau ez da izango litzateke milako laua. Orduan, komisioak kalkulatzerako orduan, beti hartuko dugu oinarritzat nominala, bai? Zenbaki komertzialak ez, nominala, bai? Hau, errore oso komuna da, bale? Orduan, kontuz egon horrekin. Bale, orduan, komisioak kalkulatuko ditugu, adibidez, milako laua da lau. 2000aren milako 8 da 16, bai? Eta 3000ko milako lau, 12. Hemen jartzen du gutxienez 3. Demagun hemen
letra baten komisioa ematen digula 2 euro. Ba, gu jarriko dugu 3, bai, ze badakigu 3 gutxienezko komisioa dela, bai? Eta gero gastuak, bueno, enuntziatuan eman digutenak 0,5 eta hirugarrenean 0, bale? Orduan, orain, taula hau osatuta daukagunean, egin dezakeguna da, kalkulatu deskontu komertziala. Nola kalkulatuko dugu? Ba, izango da, zenbaki komertzialak, bider deskontu tasa, bale? Zati 360, esaten dugun bezala, zenbaki komertzialekin egiten dugula. 106,25. Hau honek zer esan nahi du? Ba, guri deskontatuko digun kantitatea bankuak izango dela 106,25. Baina, klaro, deskontuetatik aparte, dugu beste komisio batzuk eta beste gastu batzuk. Orduan, guk efektiboan zenbat jasoko dugu. Ba, 6.000 euro dela 3 letren nominalen batura, bai? Ken 106,25 dela deskontua aplikatuko diguna bankuak, ken 32 komisioen batura, ken bat gastuen batura, bale? Osa, guztira, 5.860,75 euro jasoko ditut, bale? Orduan, jakinda guk hau jasotzen dugula eta berez hau geneukala, hemen naiz eta deskontuta 0,15koa izan, kalkulatu dezakeguna da urteko tasa baliokidea. Zer da urteko tasa baliokidea? Ba, deskontu tasaren gainetik dauden beste gastu eta beste komisioak aplikatuta, ba, benetako portzentaia, bale? Orduan, kasu honetan, urteko tasa baliokidea esaten zaio forfaita, bale? Orduan, forfaita zer izango da? Ba, izango da, deskontua gehi komisioa gehi gastuak, berdin zenbaki komertzialak bider forfait, zati 360. Eta hau, forfait hau izango da despejatuko duguna, bale? Ba, 106,25 gehi 33, bale? Berdin, 255.000 bider forfait zati 360. Kasu honetan, forfait hau despejatzean ateratzen da 0,1976. Hau da, benetan bankuak ze tasa kendu digu edo eragiketa honetan ze tasa aplikatu digu, ba 19,76, bai? Naiz eta deskontu tasa 1,5koa izan, baina hor dagoen tarte hori dira komisioak eta beste gastu batzuk, bale? Bueno, ba, edozer gauzarekin, zalantzaren bat izan da, ba, emailez komentatu, bale? Gero arte.